Hei, berriz ni nauzue, Euskal Herriari buruzko iritzia ikusi ondoren, badakizuzuk zer pentsatzen den Ipar Euskal Herriaz? Joanen gira jai galdetzera etorri. Ipar Euskal Herriko hizkuntza ofiziala badakizu zein den? Supongo euskara eta frantsesa, ez? Ipar Euskal Herrian. Frantsesa izango da. Frantsesa? Frantsesa. Frantsesa, ez? Frantsesa. Zuka. Frantsesa ere? Ofizialki frantsesa da hizkuntza. Eta bakizu ze hizkuntza mintzo den? Bietatik, no? Frantsesa eta euskara. Frantsesa, euskara eta gaskoia. Frantsesa eta euskara? Ez? Euskara, xirutaja. Pues supongo frantsesa eta euskara pur bat bai. Euskara, ez batuan dituz ez. Frantsesa, euskara eta gaztelania uste dut ez. Eta zuk ze hizkuntza duzu gehien erabiltzen? Gehien bat frantsesa. Euskara eta frantsesa ere. Euskara eta frantsesa. Batua. Euskara. Lagunak gehien bat frantsesak dira, beraz, bortxaz, frantsesara itzultzen naiz. Hemen nire atzean jango zenukete eta guk iparraldean nola jango ginuke zure ustez? Jan, Jan. Nola esango lukete nire atzean? Ez dakit. Nire gibelan. Ez dakit. Nire gibidean? Ulertzen dut hitz egiten dutenean, baina ez dakit nik hitz egiten. Nire gibidean. Bai, ikain. Ene gibelean? Bai, Entzuna duzu noizbait? Ez. Inoiz ez duzu entzun? Festa egin duzu noizbait Ipar Euskal Herrian? Bai, behin herri urrat. Herri urrat. Bai, bai. Ez, inoiz. Ez, nik ez dara. Ni egon da ez, dakit bidar taldean eta horrela badagoela festa txuriz jutezatena eta gorriz. Baionako festak? Hori, Baionako festak. Ehatxista festivala edo egi urratx edo... Ez, inoiz ez duzu entzun? Nola laburtuko zinuke hitz batez Ipar Euskal Herria? Toki maitena. Lagundu, tio, lagundu. Ez aski euskalduna. Berezia. Netzako olatungatik, surfangatik. Bata eta bestea lotzeitu. Lekuga. Gauza bera, sentimendua. Behi pagaldea, ekualdiko entzat. Xina. Ikuskia, no zeki. Elegante. Ez dakit, eski ez naiz askotan ego, baino nik uste borrokatzen dutela euskara lortzagatek. Ze kantari edo talde ezagutzen zu Ipar Euskal Herrian? Ipar Euskal Herrian... Ezagunena behar ez, nahi Robi. Siberrutz, da iparraldekoa ez? Antoine Sarmiento ezakit, iparaldekoa dena ez da? Ezakit. Zabat, ezer. Ez. Ez dute nitze entzuten euskal musika bakatu. Bai, baina ez dena ez. Raperoa edo ezakit zer den. Sibirutz. Oartu zisten bezala, Iparraldean misterio bada batzuentzat. Ea egoaldea ere ala den. Urrengo atalean ikusiko dugu?